Bai, Gorka Aranberri, Zarauzko patroia gurekin. Gorka, pena ba. Estropada ona, batez ere poparian oso ondo, baina iaz bezala, 8. Bai, pena jarrak ingoaz. Juteakon bagenek egun etzaula ondo, eta lan asko inberko ginula. Fuelle pixka, falta zaio guztakit. Nola ginen, uste da margarren ozen duela ginelan. Eta justu lehen urtean kontroa pasazaigu. Bareakon barrun ginen, dago bueltakon gaski torri ginen. Aurten alrebez, bueltakon regalatu teu. Hau eskatzen ginen, sartzeko. Aukera batzu ikusten ditu itxaso txarrakina sartzeko, eta hau eskatzen ginen da. Ez da posible izan, baina bueno. Iaz kinila guztietan sartzen zineten eta kanpora aurten ez horren beste eta muga-mugan ibili zarete. Sensazio hobeak bai, baina ez du zertarako balio. Ba, perri, oiek, zentsaziok. Hemen aurrengo zazpitan omer da igan etortzeko eta ez tega sartu eta urren urten berko etorrekoa, nahi dunia, baina suerte txarrakin gabiltza eta a ber, noiz aldatzen hau. Urrengoan beharko du denboraldia atxukun amaitu orain. Bai, alde honengo du eta urren urten ikusiko du. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko.